Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri berriz ere herriz herrira. Gaurkoan Ultzamara etorri gara, Nafarroa garaiko iparraldean kokaturiko bailara. 14 herrik osatzen dute eta gaurkoan bertako zenbait biztanlerekin hitz egingo dugu ea pandemiak baiaran zen nolako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen Ultzama ezagutzen. Kaixo, egunon. Patxi, esan naiteke ateratzen zara zu edo... Bateko gala momentu batez, bai. Pablo Guillen, Xaloa Telebistako, Patxi. Patxi Moreno. Plazer bat eta mila esker zure lantokira Larraintzargo ikastetxera gonbidatzeagatik. Oso ongi. Hemengo zuzendaria zara zu, ez da, Patxi? Bai, 3 urte. 3 urte dara mazu? 3 urte dago. Eta ze lan asko nabaritu egiten da zuzendari lan zama hori edo... Ikeragarria, egia esateko pandemia honekin ikeragarria izan da, bai. Bai, ez? Mendik utxira ja utziko dugu guztiz nekatuta gaudela. Nekea dela eta utziko zueia, ez da? Oso nekatuta. Ja bete duzue zuen zeregin, ez da? Beste batek ardezala orain. Bai, 75 daramala ikastetxeak ikusi dut, ez da, Patxi? Ja, nahiko zarra ikasteko. Bai, 50 urte baino gehiago ditu bai, jada. Eta, zera, eskola eta gero DBH ere badauka, ez da? Honek bada eskola eta institutua. Beraz, 3 urtetik 16 urte arte. Eta zenbat ikasle daude hemen, Patxi ikasten? Osotara 300. Desente, Ultzama osokoak, ez da? Ultzamaka osokoak eskolarako eta institutorako Basaburua eta Ultzama. Ez zarete aspertuko beraz, hainbeste ikaslerekin, ez da? Eta hiekurekin ere, argi dago. Bai, ze Patxi, iruditzen bai zaizu sartzen bagara eta lasa hitz egiten badugu, barruan edo? Oso ongi, aurrera. Perfecto. Bueno, Patxi, ja Larraintzargo ikastetxeko patioan lasai eserita gaudelarik galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan dizugun bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan zenolako eragina izan duen, ezta? Beraz, zuri, Larraintzargo ikastetxeko zuzendari bezala, galdetuko dizugana da, ea Larraintzargo ikastetxean zenolako moduan bizi izan duzuen pandemia esperientzia hau. Bueno, pues, joan den ikasturtean, sorpresa izan zen, guretzat eta guztiontzat, eta ni oroitzen naiz batez ere kurtsoaren bukaeran, gauza oso polit bat egin genuen, eta nolabait ikasle, irakasle, guraso, elkartzeko moduko ekintza bat egin genuen. Izan ere, justu azken egunean erabaki genuen, herriz herri, kotxe joatea. Joan ginen egin genuen hilada bat, ziklista moduko talde handia egin genuen kotxeekin, globoz jantzita kotxeak eta guzti, eta orduan ailegatu ginen herri guztietara. Gainera guk irakasleok, herri askok ez genituen ezagutzen, eta oso egun polita izan zen guztientzat. Oroitu beharko gara, egon ginela neskamutikok ikusi gabe hainbat hilabetetan, eta jendea triste zegoen, eta egin genuen ekintza hori... Jendea animatzeko. Eta gu ere, gure burua animatzeko ere, jakina. Osea, herriz herri aritu zineten gu bezala, ez da? Xaloan gu gauden bezala. Herriz herri, bai. Eta zera, Patxi, arlo guztietan lan dinamikak eta pandemiaren ondorioz asko, desente aldatu dira. Zuen kasuan, ikastetxearen kasuan, zuen lan dinamikak ere aldaketa asko jasan ditu? Bueno, egia esateko zerbait positibo izan bada pandemiak, hoixe izan da. Metodologian aletikan iraultza izan du. Gainera, nik esango nuke kontu batzuk gertatu ziren momentu berean. Alde batetik pandemia jakina, baina bestetik ere Chromebookak. Ekarri zituzten Chromebooka desente, eta horrekin batez ere goi mailako kurtsoetan aukera izan genuen hasteko teknologia berri hauekin lan egiten serioago. Bai. Eta zera, Patxi, ikasleentzat, nolakoa izan da esperientzia hau da? Suposatzen dut, telematikoki egin zela kurtsoaren zati bat gutxienez, ez da? Konfinamendu totalean zer telematikoki. Ez dakit kurtsoa ere telematikoki, pasaden kurtsoa telematikoki amaitu zenuten. Esperientzia hori nolakoa izan da? Zuentzat, bai ikasleentzat? Beno, hori gertatu zen adinen arabera. DBH-en bai telematiko izan zen,
eta lehen hezkuntzan ere, segun eta zenolako adina zuten, erabatez edo bestez egin genuen. Adibidez, haur hezkuntzan, ulertuko duzuenez, edo lehen hezkuntzako lehenengo zikloan, neskamutikok ez dira gauza ordenagailu bat erabiltzeko. Kasu horietan, apunteak egin zituzten, bideoak, gurasoen laguntzaz jakina gauza asko egin ziren, gurasoei bidali zer egin behar zituzten neskamutikok, eta guraso irakasle bihurtu ziren, eta denetarik izan genuen hemen. Eta Patxi, orain galdetu nahi dizut pandemiaren zama psikologikoari buruz. Zenolako zama psikologikoa izan du pandemiak, bai zuengan, irakasleengan, bai ikasleengan. Hau da, suposatze dut hemen aurrak dauzkazu, ez da? Aurrak ohituta daude beti hortikan korrikan egotera, kosta egin zaie asko neurri guzti hauek betetzea? Bueno, irakasleen partetik denetarik dago. Batzuk oso kontzientziatuak, beste batzuk kostata hartu dute bidea, baina bai, egia da, ikasleen partetik eta guztien partetik, baina batez ikasleen partetik oso gaizki ari dira pasatzen. Nik uste dut mass mediatan ez dela agertzen neskamutikoen egoera psikologikoa, baina argi dago oso kaltetuta altera direla hemendik. Eta eskerrak hemen herri eskola bat dela, eta haiek izugarrizko abantaila dituzte, esate bateko, bereik larreak dituzte jolasteko, pandemia garaian momenturik gogorrenetan ere, bazuten aukera ateratzeko, eta hala ere, arazo handiak daude, eta egongo dira, baina leku guztietan, ez bakarrik hemen. Eta lehen Patxi, esaten zenidan ja, hilabete bat pasata edo zuzendari kargua utzi egingo duzula, ezta? Lan zama dela eta pandemiaren ondorioz asko nabaritu egin da lan zama hori handitu egin dela. Bueno, pentsatu guk adibidez zama psikologikoaz gainera, uda partian, protokolo bat ekarri ziguten, gero egia esateko hiru protokolo desberdin, zebakizuek garaia haietan gauzak oso azkar egiten zituzten, eta guk protokolo hori indarrean jartzeko neurri asko jarri izan behar genituen, eta adibidez, uda partean atsedenik ez genukan, ez genuen izan ez. Lehen esan diazu Patxi, ikasi egin duzula, ez da, esperientzia honen ondorioz. Jende asko, nolabait, lehen esan duan bezala, arlo askotan berrikuntzak eman dira, moldaketa behar honen ondorioz. Ez dakit galdetu aldizudan, zuen kasuan, faktore edo aspekto okerrak egon dira, baina pandemiaren ondorioz onurarik eduki alduzue Larraintzargo ikastetxearen kasuan? Bai, lehen esan bezala, Chromebookak direla, zera pandemia dela, dena bateratu da, metodologiaren aldetik aldaketa nabaria egitera. Kasu honetan gu Hezigarri proiektuan gaude sartuta, eta horren bitartez ere kontratu gara eta ikasi dugu, eta ari gara ikasten jakina proiektuka ibiltzen, eta beste erabatez klaseak emateko gaude. Gainera, abenduan ere beste proiektu berri bat sortu dugu, Kili proiektua, eta ez da bakarria metodologia berriak, baina guri asmoa da, hurrengo urtetan, etxaldea bera aldatzea. Esan nahi dut fizikoki oso zarra da, ikusi duzu, 50 urte ditula, eta, garaia haietan klaseak gelak egina zeuden metodologia konkretu bat emateko, baina orain nahi dugu dena aldatu, eta horrekin batera etxaldea ere fizikoki aldatu nahi dugu, baina ez polit bakarrik usteko, polita bai, baina ez bakarrik hortarako. Gainera nahi dugu aldatu metodologia berrietan egokituta egoteko. Gelditu gabe zabiltzate orduan, ez da Patxi? Etengabe, oso kontenta alde hortarik. Eta onurei buruz egin didazu orain, baina zein izan dira pandemia honetan zehar jasan dituzuen zailtasunik handienak? Dudarik gabe gure kasuan garraioa eta jangela. Izan ere, hemen duen neskamutiko guztiak garraiatuak dira, 100%. Lehen, badira 7 autobus osotara, eta lehen sartzen ziren patio honetan 7 autobusak batera, eta orain ezin. Binaka etortzen dira, eta horrek esan nahi du, ordena jakin batean neskamutiko atera beharko direla. Hori egunez egun, zaila egiten zaigu. Jangelan ere oso zaila egiten zaigu, egia esateko denborak, hementxe 2 txanda egiten dira,
lehenengo bazaltzen dituzte HH eta LH-ko neskamutikok eta gero institutukoak. Txanda horiek egiteko denboraren aldetik oso eskas gabiltza eta gure jangelako langileak ari dira oso gaizki pasatzen alde horretarik. Baina, zailtasunak egon badira ere esaten diazunez eta ikusten duanez patxi gogoekin aritzen ari zarete, ezta? Eta etengabe, beraz, espero dezagun gutxinaka, pixkanaka egoera honetatik ateratzea eta normaltasun horretara bueltatzea, ezta? Espero dugu dunean, espero dugu, bai, horixe. Patxi, mila esker elkarrizketa hau eskaintzagatik, zure lantokira gonbidatzeagatik eta esan bezala munduko zorterik handiena opa dizuegu Xaloa Telebistatik. Eskerrik asko eta baita zuei ere programa berri honetan. Oso ondo izan, Patxi, mila esker. Agur. Kaixo, egunon. Haupa, egunon. Iñakiren bila nabil. Hemen ni naiz. Zualtzara, kaixo. Pablo Haupa. Guillen, Xaloa Telebistakoa. Kaixo. Iñaki, zer moduz? Ongi etorriak. Ondo, mila esker, eta azalduko diguzu pixka bat, ea nora gonbidatu gaituzun, ez da? Vale. Basoa suite hemen ikuste dut izena, zer da, Iñaki? Bueno, hau hotel txikitxo bada, nahiko berezia. Bai? Ultzaman gaude, eta, hotelak daukana da, dire etxetxoak zuaitzetan. Aha. Orduan, nahi bazu orain erakutsiko izut hotela Bai. nolakoa dan. Baina, gehien bat dago hoteltxo bat bikotentzako pentsatu dagoena. Zuk sortu zenuen, arduraduna zeu zara, edo? Bai, nik nire soziakin, Aha. eta bion artean eraiki genuen duela, ja da, 6-7 urte. Badara mazue denbora, orduan, Bai, ezta? Eta esperientzia nolakoa, ona? Oain arte oso ongi. Bai, ezta? Bai, oso ongi. Iñaki, iruditzen zaizu hortikan esertzen Bai, bagara bai, lasai guazen. egoteko eta hitz egiten Bai. jarraitzen badugu? Bai, noski. Iñaki, hemen lasai chill out honetan eserita gaudelarik galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan diazu, 6-7 urte inguru daramazuela hemen, ez da? Basoa suitzekin. Ultzaman gaude, baina azaldu pixka bat detaile gehiagorekin zehazki Iñaki non gauden. Vale. Gu proiektu honekin hasi ginen 2014an. Hori lanean hasi ginenean. Aurretik egon ginen urte batzuk Nafarroan tokirik aproposena eta bilatzen. Toki nahiko begiratu genuen, da azkenean txoko hauko aurkitu genuen. Gu Ultzaman gaude Amatiko Aristian. Amati da Ultzamako aristirik handiena, eta justo gu hegoaldeko puntan gaude. Orduan, hemen eraikuntza nagusi honetan, hemen ematen ditugu pixka zerbitzuak. Dutxak, norbaitek hemen gauden tokian kafetxo bat hartu nahi baldin badu, baina gero bestela dauzkagun 6 etxetxoak daude basoan sartuta. Orduan, eraikuntza honen atzekaldetik ateatzen da egurrezko bide bat, eta bide hori badoa etxe bakoitzetara. Zuaitzetan patuta daude etxetxo. Bai, dana daude altueran. Dana dire etxe txikitxoak, ze, honetan aukera asko daude, eta guk erabaki genuen hau izango zela bikoteentzako hotela. Etortzen dira batzutan umeak, baina oso gutxitan. Orduan, hemen bilatzen dena da, normalean etortzen den jendeak bilatzen duena da deskonexioa eta lasaitasuna. Aurkitu egiten dute, ezta? Hori da helburua. Osea, etxeek ez daukate argindarrik, ez daukate eurik, orduan entzuten diren soinu bakarra dire basoko soinuak. Eta hori da pixkat hemen bilatzen duguna, ez? Osea, hasieratik hori zen zuen ideia, nola deskonexio puntu hori sortzea? Bai, eta nik uste dut gainera gaur egungo gizartean etortzen zaizkiguna dira hiritako jendeak, eta justo bilatzen dutena da haien egunerokoan daukatena. Orduan, horregatik gurea da ahalik eta lasaien egoteko hotela. Hemen ez dago gauza asko egiteko, baina, lasai egoteko aukera, bai. Hori da, eta paseo bat ematea, hemen Ultzaman oso ongi bazkaltzen da dauden posada eta jatetxetan. Orduan, onera datorrenak bilatzen duena da hori, lasaitasuna, paseoak eta ongi jan. Eta normalean Iñaki nongo jendea etortzen da basoa suitzera? Gehienak Nafarra, euskalduna dira gehienak, baina etortzen da Madrileko jende asko dator, Zaragozako jende asko, oro har inguruko hiri handietatik dator jendea. Orain hasi da berriz pixkate irekitzen, eta orduan berriz badator hori, gehien bat hori, hiri handietako jendea. Esan diazu, Iñaki, berriz ere irekitzen hasi zaretela, lehen esan diguzu etxeak beteta daudela guztiak, ezta?
Asko posten naiz, baina horri buruz galdetu nahi dizut, hau da, ea pandemiak basoa Suitzen kasuan zenolako eragina izan duen, ezta? Bueno, eragina handia izan du, nik uste dute turismo guztian izan duen bezala. Bai. Egon du ginen, ez dakit, 50 egunola guztiz itxita. Konfinamendu totalaren garaian. Totalaren garai hortan. Gero Nafarroko jendearekin egon ginen lan egiten hilabete bat, udan nahiko ongi egin genuen lan, berriz bueltatu ginen Nafarroko jendearekin lan egitera, eta orain berriz irekitzen da berriz. Nahiko ongi egin dugu lan Nafarroko jendearekin bakarrik, gure hotela nahi gabe, nahiko aproposa izan delako distantzia mantentzeko eta guzti hortarako, etxeak daudenez ja berez nahiko sakabanatuta, hori izan da nahiko aproposa. Nahi gabe izan da hori, ez genuen hortan pentsatu, baina izan du da oso jendeak bilatzen zuen hori. Eta gero, badau ere, egon dugaren ez konfinatuta, natura behar genuela, ez? Bai, kanpora naturara ateratzeko behar hori, ez da? Horregatik jende asko behar nahi zuen gurera etorri, hori, bilatzeko naturarekin konexio hori, ez? Bai, zuekin jaki, alden heinean ondo lan egiten aritu zarete, baina Ultzamako turismoaren kasuan orokorrean berdina esan daiteke, edo eragin gogorra jasan du Ultzamako turismoa? Nik uste dut gogorragoa izan dudala. Hosteleritzan adibidez, posada batzuk lortu dute etxera bazkaria eramaten, beste batzuk erdi itxita egon dira, eta oro har nahiko golpe fuertea izan du da Baiarandako. Ultzamak normalean turismo asko jasotzen du, pandemiarik gabeko garai batean. Ez horren beste. Nik uste hori puntu hona da Baiarandakoa. Hemendik ez da autobiari pasatzen, orduan onera etorrena, onera etorri behar du. Bai. Eta horregatik... Ezin da galduta etorri hona, ez da. Hori da gu bilatzen genuen ara. Ez eztan Baiara lasai bat. Beraz, arlo horretan ez da pandemia nolabait hainbeste nabaritu, hau da, ez da nabaritu jende asko ere gutxiago etorri dela, edo... Nabaritu da, gehien bat asteburutan da kanpoko jende asko etortzen zala, eta orain pixka gutxiago. Baina bai nik uste dut, iguale Nafarrok egoera honekin deskubritu egin dugula Nafarroa ere, ez? Eta orduan Iruñeko jende asko, igual ez zuena gehiegi ezagutzen, hurbildu da gehiago Ultzamara. Bai, justo horri buruz galdetu nahi nizun Iñaki azkenean, itxera perimetrala dela eta leku bakoitzeko jendeak bere lekuan nolabait ezagutu du, ez da? Beste aukerarik ez edukita. Uste duzu jendeak orain herriak eta natura gehiago baloratzen dituela pandemia baino lehen? Nik espero baiet. Eta, bai deskubritu ditugu Nafarroan dauden toki polit asko, igual leheno joten ginela oso urruti oporretan, eta orain konturatu gara hemen badirela toki oso politatik. Ez dugula hain urrun joan behar, ez da, sekulako lekuak deskubritzeko. Eta, Iñaki, esan dugun bezala, turismoaren sektoreak, ostalaritzak eta kalte oso handiak jasan dituzten pandemiaren ondorioz, zuen kasuan laguntzari jaso heldu zuen Nafar gobernuaren partetik eta? Bai, egon du ginen langileak erten, 50 egun horietan, eta gero bai izan ditugu diru laguntzak pixkat egoera honi aurre egiteko. Aurrera segitzen, aurrera tiratzen jarraitzeko, ezta? Eta, Iñaki, zuen kasuan orain etxe guztiak beteta dauzkazue, ematen du, itxera perimetrala kenduta, txertaketak direla eta nolabait egoera hobera egiten ari dela, ezta? Bai, hemen guk falta botatzen duguna pixka da bezeroarekin erlazioa. Bai. Azkenean... Zuen proiektuaren parte da gertutasun hori eta... Hori da. Hemen egotea gauden bezala bezeroekin, leheno zan nire ustez lan honek zeukan gauzari politena. Eta hori galdu inda pixka bat. Oraindik ez da berreskuratu hori. Eta dutxak nola erabili, nola mantendu erlazio hori bezeroakin, hori oraindik ez da berreskuratu, baina guk espero dugu uda honetan txertaketakin lortzen dugun maskariak kentzea.
eta hori berreskuratzea. Gertutasun hori bueltatzea, ezta? Hori da. Orain, zuk aipatzen duzula, aldaketa horiek, gertutasunaren kasuan, galdetu nahi nizun ere Iñaki, zuen lan dinamikan, pandemiaren ondorioz ere, aldaketa asko egon diren, ez da? Basoa suitzen funtzionatzeko moduan, zuek lan egiteko moduan. Bueno, ez horren beste. Bai, afarien kontuakin bai aldatu behar izan dugu, ze leheno ematen genituen afariak hemen, gure jantoki orokorrean, eta orain hori ezin da egin, orduan afariak ere ematen ditugu goian, zuaitzetxean, baina hori kenduta eta dutxen erabilpenak kenduta, beste guztia nahiko ez da inbestekoa izan, ez da? Gehien inporta zaizuna zuri gutxienez da gertutasun hori, ez da, Iñaki? Bai, hori da, botatzen duguna faltan gehien bat. Espero dezagun, zuk esan bezala, musukoen erabilerara pixkat murriztea eta gertutasun hori bueltatu ahal izatea. Iñaki, mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik, eta leku hain polit eta ikaragarri batera. Ongo gara, etxeak ikusten ere zuen. Ikusiko dugu. Eta, zuen kasuan etxe guztiak beteta gaude, espero dezagun horrela jarraitza eta hau zuentzat paregabea izatea. Mila esker. Mila esker Iñaki eta oso ondo izan. Vale. Kaixo, Amaia! Opa! Egunon, zer moduz? Pablo, naiz, txaloa telebista, Amaia eta nor da hemen gau? Shakira, zer moduz, Shakira? Oso ondo. Bai, Amaia, azaldu pixka bat, hemen geratu gara zurekin, baina kontatu nora ekarri gaituzun, ezta? Hemen gaude Iraizotzen. Zure herria suposatzen dut, ezta? Betidanik, nire herria eta munduko herririk politena. Ez bakarrik Ultzamakoa, baizik eta munduko Herririk herririk politena, ezta? Ikusik egon naiz leku guztietan, baina honelakoa eta Betidanik bizi zara hemen, Amaia? Hori da. Bai, gaur eguraldi pixka bat txarra tokatu zaigu, bai, mila esker, baina eguraldi txarrari aurpegi ona, ezta? Hori da. Ba, Amaia, iruditzen bazaizu jango gara terperen batera edo lasai hitz egitera? Hombre. Zuk esango, zuk idatuko nauzu. Guatzen. Bai, venga ba. Eta Shakiraren izena zezu jarri zen nion edo... Shakiraren izena, etorri zen horrela, ez? Pentsatu nire ukala... Ez zen zure erabakia izan. Ez, Shakira... Izen polita da, ez da? Izen polita, jendea gelitzen da. Nuen dago Shakira ditzen dudanean? Hemen dago Shakira. Erdian. Amaia, lasai eserita gaudelarik galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut, baina, lehenik eta behin azaldu pixka bat ea nora ekarri gaituzun. Pues hemen ikusten baduzue, hau da tipiko lavadero. Lavadero? Bai, eta hemen egoten gara, txikitatik egon gara hemen jolasten ta dena. Euria egiten duenean, aproposa, oso aproposa, eta orain, COVID-a dela eta, hasi gara etortzen afariak egitera. Beste toki batez edukita ez, ona. Bai, egin ditugu gauz desberdinak. Horri buruz galdetuko dizut, Amaia, esan dizugun bezala, herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan zenolako eragina izan duen, Ultzamako herrietan kasu honetan. Baina hori galdetu baino lehen, zuri pertsonalki, Amaia, bideratu nahi dut nolabait elkarrizketa hau. Zuk nola bizi izan duzu pandemia? Horrek guztia esaten du ja, Desberdina. Egon bizitzen naiz nire amarekin eta nire amatxirekin, markatu. Iraizotzen, ez da? Iraizotzen bai, Ramonetxean. Eta hor nagoela eta horrela, nire ama santzidan joateko etxetik antzen nagoen lanean. Eta orduan lanean bitartean, hartuan nuen COVID eta hori dena. Eta joan nintzen etxe batera, etxe berriara, Iraizozko etxe batera, lagun baten etxera, eta hor egon nintzen aste batzuk. Lagunarekin egon zinen edo? Bakarrik. Lagunaren etxean, baina laguna gabe, ez da? Oso ondo egon nintzen. Eta lanean aritu zinela, esan dira, Amaia, zara edo aritzen zinen lanean? Zitzaile bezala Iruñan, bai. Eta horregatik, amak esan zuen ez da nolabait beldur pixka bat edukita... Hori da, neguen, beti pertsonekin, kontaktuekin, COVID-aren eta dena, protokolarekin eta hori dena, baina hori zegoen arriskua. PCR gora, PCR berra... Eta, beraz, du, konfinamendu totalik gutxienez ez zenuen eduki, ez da? Iruñara joan eta etorri, egun guztietan gutxienez, aire pixka bat freskoa hartzeko, eta... Bai, eta horretaz aparte, Amaia, lanean ez zeuden momentuetan eta
etxe batean zu bakarrik egonda, konfinamendu hori nola bizi izan zenuen? Pues bueno, desberdina, gonten nintzen, begiratzen pixko lehiotik, ateratzen pixkot, eta gero, asko ikusi nituen seria, pelikula. Bideo dei asko bakarrik egonda etxean edo... Bai, ez da, lagunekin eta... Eta hori da, egiten dituen FaceTime asko, bai. Eta, zure lagunek eta Iraitzozekoak dira zure lagunak edo Ultzamako beste... Nire lagunak dira hemen Ultzamakoak, Iraitzozkoak eta Alkozkoak. Ultzamasokoak, baina, bai. Eta zuek orokorrean edo Ultzamako gazteriak orokorrean nola bizi izan du pandemia maila? Pues... nahiko gaizki, eske jende, nire daukat 25 urte, baina jendea daukatela 18 urte, klaro, ezin dira atera, ezin dute deus egin, eta orduan daude nola frustraus, zer egiten dugu, zer ez dugu egiten tokeek edata hori denarekin, 11etan denak etxean, eta orduan korrika llegatzeko etxera eta horrela egon ginen. Eta, lehen esaten diazu, pandemia dela eta hasi zaretela berriz ere labadero honetara etortzen, ez da? Horretaz gain gauza berririk, lehen egiten etzen duten gauza berririk edo egiten hasi zarete pandemian? Pues bai, hasi gara pixkote egiten, badaukat ni altaboz bat, eta joaten gara batzutan jartzeko ambiente eta horrela, herrian eta beste herri batzutan musika jartzen, animatzeko pixko jendea. Herrian zehar musikarekin eta... Bai, musika pixko bat, jendea nola dago nahiko, nik ikusten dut herri hau da oso, alaia oso, betidan da oso familiar lortzen orduan, ikusten du jendea dagoela pixko bat horrela baztertuta ez direla asko. Ni naizela horrela, ekartzen dut musika eta hori jartzen dugu musika eta ambientea. Bai, eta zera maila, esaten diazu hori giroan nabaritu egiten dela, ez da? Zu Iraizotzekoa izan da. Galdetu nahi dizut ere hori, hasieran guztiok dakigunez psikosi orokortu hori zegoen, sekulako beldurra eta nabaritu egin da txertaketak direla eta nolabait hobera egin duela egoera horrek, jala zailago dago jendea edo... Jendea ateratzen da gehiago, gehien bat pertsona heldua daukaten beldurra ateratzeko, gelditzen dira, horrekin gelditzen dira pixko bat etxea, baina pixkanaka ateratzen dira eta atortzen dira zeren ostatuan eta horrela giro polita daukagu. Eta, orain, gogoratu berri dut, hemen Shakira daukazula, zuzinen konfinamenduan zehar, txakurra zeukaten pertsonari eta beraz, Shakirarekin ere ateratzeko aitzakia. Bai, aitzakia neukan, daukat 3 txakur, baina ekarri bakarrik Shakira. Eta, Haiekin egon zinen pandemia zehar ere. Eske, zoden iramaren etxean, orduan, amatxiren etxean, orduan, ez, baina bai, batzutan joaten nintzen hartu eta artera. Bai, eta zera maia, oraindik etxe horretan lagunaren etxean bakarrik bizitzen zaude edo amarekin eta... Ez, bueltatu nintzen etxera, zeren ordua da eta azkenean egon nintzen aste batzuk, hilabete batzuk, baina etxean nago... Gogoekin zehon den etxera bueltatzeko edo... Bai, nire bizitzako etxea, imaginatu bai, nire, bai. Eta nabaritu zenuen konfinamenduan, ez dakit, bakardade hori edo azkenean zu bakarrik egon da, atera ezin da eta nolakoa izan zen? Bai, pertsonalki, izan zen... horrela, zaila, baina nik deitzen nuen lagunei, gero ateratzen telebistora, gero bai, 8etan denak ateratzen ziren, txaloak, eta hori zen el momento del día, ulertzen. Eta, kamaren atzean lehen amaia kontatu idazu, egun batean, erabaki hartu zenuela, konfinamenduan zehar, herria animatzeko, ez da? Kontatu pixka bat horri buruz amaia, nolako aizatzen. Pues, ateran nintzen txakurrekin, klaro, maskariarekin, noski, 3rekin, eta hasi nintzen horretik, buelta ematen horrela, eta dena, baina, hori zain egiten. Eta ni, kaixo, pai, sabes, ni naiz horrela, pues ya está. Jende animatzeko hartu zen. Eta zen, baina, sartu txera, abela, zain, nagoela txakurrekin momentu batean, baina oso gustora. Osea, alai ikusten zaizu gainera, besteak gainontzekoak alaitzeko... Ez que, nire gustatzen zaiz, jendea alai egotea, hori da. Eta zera maia, esan diazu hemen gazteentzat gogorra izan dela pandemia, ezta? Bai. Horren inguruan ere, pandemiarik gabe gazteentzat lana aurkitzea eta etorkizuna nolabait aurkitzea zaila da. Pandemiak eragina izan du horretan. Bai, barkatu, bai daude zailtasuna, baina hemen dago lana, baina ez dago. Osea, nahi duena lan egin, bilatuko du lana, baina eske batzuk ez dute lana bilatu nahi ulertzen. Baina bai, lana dago nahiko horrela. Egiten dizute igual kontratua eta gero prueba eta horrela eta COVID-a dena gati ari dira jendea botatzen, depende del sektor eta hori.
Eta zera maila, dakigunez, itxiera perimetrala, toke de queda eta horietakoak bukatu egin dira, hemengo gazteriak nola hartu zuen? Bueno. Nolakoa izan zen, duela gutxi gertatu. Duela gutxi, gara indikan, jendea, aritot ikusten jendea dagoela nahiko lasaia, zeren pentsatu genuen, izan barzela, on desmadre. Baina... Ez da horrela izan, ez da desmadrea izan. Dago jendea ondo portatzen, bai. Erantzukizunarekin. Eta udarekiko ze aurre ikusten dituzu hemen, zu hemen geratuko zara udan Amaia lapurreta bai, ni betirako, gelituko nahi hemen, bueno, ez dakigu, Baina, bai, pues nire gustatzen bidaiatzea asko, orduan, pues, daukat planez, baina oraindik ez daukat itxita, zeren behar du norbait etortzea, Pablo? Nahi baduzu hitz egingo dugu, pero ze plan daukazu, Amaia, kontatu interesatzen zaidan? Nik egon nire izet importalekua, nire gustatzen... Baina planen bat daukazu? Bai, daukat lagun bat dagoela Lisboan, eta orduan joan... Nik Lisboan lagunak dauzkat ere, osea que... Pues ya está, orduan daukagu plana. Bueno, Lisboa eta zeo zer gehiago hortikan daukazu planeatu eta... Bai, daukat lagun bat Malagan, gero beste bat Alicante, bisitak egitera. Osea, udan zehar da zure intentzioa... Bai, lan egitea, baina ere bai disfrutatzea, zeren ja daramagu urte bat eta piko, disfrutatu gabe orduan behar dugu pixkot ere bai, lasaitasuna, bizitzea eta... Hori da. Ba, gian zurekin joango naiz, ez dakit hitz egingo dugu. Lisboan hiri egon naiz aldi batean eta asko gustatzen zitzaidan. Pues nik ez, orduan behar dizut erakusteko dena. Bai. Ba, bueno, Amaia, mila esker elkarrizketa eskaintzeagatik, Shakirari ere, eta mila esker zure herriain polit honetara gonbidatzeagatik. Benetako plazerra izan da, Amaia, eta oso ondo izan. Eskerrik asko zuri ekartzagatik. Bueno, ba, Amaia, mila esker zuri eta Shakirari zure herrian zehar bueltatxo hau emateagatik, eta esan bezala, espero dezagun Lisboan berriz ere elkar ikustea, ezta? Hori da, espero dut, mila esker. Amaia, placer bat izan da eta oso ondo izan. Segi horrela, aio! Beno, ba, bukatu eginda gure egitekoa Ultzaman. Oso pozikoaz, Baiara honetako herriak, baino batez ere bertako jendea eta haien istorioa, ezagutzeagatik. Beraz, besterik gabe, besarka handia bidaltzen dizuegu eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.